Ni Barakaldoka naiz, orain Lodosan bizi naiz, baina nire ama Lodosakoa da. Birritan bizi izan dute euskararen arazoa nire bizitzan. Egun bezala, Barakaldon hezkuntza publikoan euskaraz ikastea zaila zen momentu haietan. B edo A eredua bakarrik zegoen eta hori inposatzen ziguten. Eta nire gurasoak borroka pilo bat egin zuten eta azkenean behintzat Barakaldon lortu izan zuten ni euskaraz ikasi ahal izatea hezkuntza publikoan. Gaur egun Erriberan aukera hori ez daukagu. Nire alabaran ikastolan ikasten du, kooperatiba batean, ez hezkuntza publikoan, eta gainera arazo askorekin lege injustu bat dagolako eta lege horrek dio nire alaba ez daukala eskubiderik euskaraz ikasteko Erriberan bizi delako. Uste dut egoera orain, lehen baina okerragoa dago, hasi ginenean Nafarroako gobernua ematen ziguten diru pixka bat transportearentzat, baina ez jantokiarentzat, no? Baina orain dela 6 urte, ez da hori ere ez. Ez dut ulertzen zergatik Nafarroa dago horrela 3 zatitan banatuta. Nik uste ikasle guztiak izan behar dituztela eskubide berberak, bai Nafarroako iparraldean, bai behar. Nire kasuan egin behar ditu 28 kilometro joan eta etorri umearekin, egunero, ez dugu ezer jasotzen Nafarroako gobernutik. Ez gasolina ordaintzeko eta gure poltsikotik ateratzen da dena. Handiken ari gara orain dela 25 urtetik eta nik ez dut ikusten aldaketa handi bat. Nik uste dut gauza ez daudela berdinak, baina ia gutxi aldatu direla. Nos tuvimos que trasladar a vivir a la zona no vascófona por motivos laborales. Nos dimos cuenta que venía un problema serio, ¿no? Que era para nosotros el tener que decidir entre lo público y tener que decidir que nuestra hija estudiara en euskera. Mi hija pasó de estudiar en el modelo D en Iruña a tener que ir a estudiar a una ikastola, ¿no? A una cooperativa. Nos dimos cuenta de lo que una línea puede llegar a hacer, ¿no? A ponerte en la tesitura de eso, de elegir, simplemente por el hecho de trasladarte a unos pocos kilómetros de Iruña, ¿no? Entonces es algo que no es justo, ¿no? Pago los impuestos, soy como otra ciudadana cualquiera, pero no tengo los mismos derechos. No tengo los mismos derechos porque ellos no quieren que tengan los mismos derechos. Frustrazio handia sortzen digula horrelako lege bat izatea. Alde batetik, hezkuntzatik ez dago inongo laguntzarik A-ereduko irakasleon lana errazteko. Izandako murrizketen ondorioz are gutxiago uste dut zailtzen dutela. Are gehiago gure inguruan euskara bermatuaz egotea eragiten du ikasleek ikasgaiarekiko motivazio handirik ez izatea. Euskaraz ikastea oso importantea da, Nafarroan bizi gara eta oso importantea da. Niri gustatuko litzaidake Artasako eskolara eramatea nire haurrak, hor bere inguruan egoteko, bere jendearekin, bere lagunekin. Pues aquí estamos peleando y yo creo que conseguiremos al final que la clase política entre en razón y esto se acabe, porque es una injusticia.